Gurekin Kristina Etxeandia eta Alex Arregi ditugu, San Ignazioko Intxizu ikastolan egiten dutelan, eta ikasleen ekoizpenak biltzen dituen biltegia den portfolioa nola sortzen duten Googleen tresnekin erakustera etorri dira. Aurrera, Kristina eta Alex. Apa, atxaldeon. Bueno, gure kasuan eskola publikoan aritzen gara eta lehen hezkuntzan, aurre eta lehen hezkuntzan. Beraz, gure esperientzia xumea da eta labur azaltzera goaz. Gutxi gora bera, hiru esparru azalduko dizkizuegu. Lehenengo eta behin, esperientzia honen zergatia edo oinarria zein dan, gero ikasleekin erronka hau nola edo zelan abiatu genuen azaltzen saiatuko gara, eta azkenik aipatuko dugu ere horretarako edo aukera horiek baliatzeko erabili ditugun tresnak zeintzuk izan diren, bale? Orduan, suposatzen dugu, hemengo gehiengo batek duen buruhaustea edo gurea ere zuena da, azken baten gure grina edo da eskola jardun honetan, eguneroko honetan digitalizazioa edo bide hortan aurrera pausoak ematea, eta guk aurten lortu genuen sare hezkuntzanen sartzea, eta bide hortan esarri genion, gure buruari esarri genion helburua izan zen gutxienez arlo bat digitalizatzea erabat, ezta? Hori baino gehiago lortzen ari garela iruditzen zaigu, baina batez ere azalduko dizuguna da hirugarren zikloan eragin duguna, ezta? Migestik esan daiteke Google domeinupean gaudela ja serio, eta orduan lehenengo urratsa izan zen, Google domeinu horretan Gmail eta Drive horretan eta aritzen ginela, hori ahalik eta gehien sistematizatzea, eta beste urrats bat eman, eta Classroomen nolabait murgiltzea erabat, ezta? Eta Classroom saiatzen ari gara, Classroom halako ardatz, biltegi, tresna bideragarri bezala esartzea. Eta horrek ganera ikusi dugu, esperientziakola erakutsi digu, ikasleekin aritzeko sekulako ziurtasuna ematen digu, eta ganera irakasle hori ere jarraipen zehatza emateko aukera, ez? Gure erronka nagusia izen da, eta da, ikasleek eurek ekoizpen propioak modu digitalean ere egitea, eta zentzortan horretan zentratu gara, eta gure indar guztiak eta gure tresneria guztia horretara enfokatzen hasi gara, eta nolabait jomuga izan da, eta hori osatzen ari gara, unean, ikasleen portfolio propioa, bakoitzak bere portfolioa edo bere kuaderno digital hori, bere lanak, bere ekoizpen txiki horiek pilatzen, modu ordenatuan pilatzen joateko tresna hori garatzea, bai? Eta, holan labur aritu behar garenez, orain Kristinak azalduko dizue, nolabait hori, ez dakitez, arrazoi batzuk daudela horreri ekiteko, eta zeintzu tresna erabili ditugun, nolan harin errepasatuko ditugu, bale? Arratsaldeon, neu naiz zigarren mailako tutorea, Intxizu ikastolan, eta, nire ardura izan da aurten, arlo bat digitalizatzea. Hartu genuen arloa errezena iruditzen zitzaigona zen natura eta gizarte, eta, hilabete batzuk, baino ez daramagu hori egiten. Hemen atzean ikusten duzue nolako galdera bat, nolako pertsonak ezin nahi ditugu 21. mendeko eskolan, ez? Pertsona kritikoak, autonomoak, sortzaileak eta pertsona solidarioak nahi ditugu. Argi dago horretako IKTak ez direla beharrezkoak, baina laguntzen digute. Horretako laguntzen digute. Hemen gauden guztiok badakigu zer den gaitasun digitala, eta suposatzen du guztiok hori bilatzen ari garela, ez? Geuk modu xumean gure esperientzia partekatuko dizuegu, eta, norbaitek gero amaieran galderak baldin baditu, saiatuko gara argitzen.
zer da portfolio digitala, suposatzen duet, guztiok dakigula zer den, ez? Aintzinean, gu eskolan geundenean, guztiok gure lanak kuaderno batean geneuzkan, ez? Bai liburuak proposatzen zituenak, edo mapa bat kopiatu behar genuen, edo dena delakoa. Orain ere bai, orain jarraitzen da, hori guk ere erabiltzen dugu, nik nire klaseetan erabili egiten dut. Gertatzen dena da, gauza batzuk egiten ditugula kuadernoarekin, eta beste batzuk teknologiarekin, ez? Eta gaur egunean, era digitalean, gure ikaslek beste mota bateko ekoizpenak egiten dituzte, eta horiek guztiak ikusten genuen beharrezkoa zela nonbait bildu. Eta ikasle bakoitzak badauka bere portfolio digitala. Jesuit jardunaldian gaude, eta hemen aipatzen ditugu Google tresnak erabiltzen ditugun. Horre lehenengoa daukagu Classroom, hortik abiatu ginelako. Orain arte egon dira ohituta Driven lan egiten eta partekatzen dokumentuak eta aurten erronka izan da pausu hori ematea, ez? Drivetik Classroomera. Ohitu ziren berehala, oso denbora gutxitan menperatzen zuten inolako arazorik gabe, eta horrek sortu zigun hor beste keska bat, ez? Zelan bildu, edo non bildu, hori guztia, haiek Classroomen zertatzen zituzten lan guztiak. Eta horregaitik jo genuen blogerrera. Orduan ikasle bakoitzak badauka bere blog propioa, ez da eskolako bloga edo mailako bloga, baizik eta norberak ditu bere lan guztiak hor pilatuta. Gero YouTube erabiltzen dugu, YouTube kanala daukagu, bai ikastolan, bai neurea propioan non ezke egiten ditugun bideoak batzuk egiten ditut nik, beste batzuk egiten ditut ikasleekin. Hor daude, Google dokumentuak berdin, guztiok suposatzen dut erabiltzen ditugula, Driveekin. Google Maps hasi gara aurten erabiltzen, eta, martxoak 8 zela eta buratu zitzaigun egitea mapa kolaboratibo bat, ez? Eta bada, tresna bat nik ez nuena ezagutzen, Googleek eskaintzen du, eta oso erakargarria ikaslentzat egin duguna izan da, ume bakoitzari egokitu emakume bat, eta horren biografia garatu du, eta hemen daude zertatuta, ez? Bai, munduko mapa batean. Gero, e-posta komunikazio tresna, guztio bezala, eta gero inprimakiak erabiltzen ditugu ebaluaziorako. Ez beti, esan dudan moduan, era analogikoan ere lan egiten dugu, eta batzuetan egin dezakegu alako inprimaki bat Google Forms batekin, edo azterketa idatzia. Eta hauetaz aparte, ekoizpen digitalak egiteko hauek dira erabiltzen ditugun tresnak, ez? Beraiek sortzeko. Guztiak daude Googleekin lotuta, hori uste dugu abantaila dela, ez da zertan erregistratu behar. Orduan, horrek errezten digu lana, ez? Orduan, hemen adibide batzuk erakutsiko dizkizuegu. Hau da ikasle baten bloga. Hemen adibidez egin du denbora orain gizarten ari gara historiarekin. Aro garaikideko denbora lerro interaktiboa sortu du ume bakoitzak. Hasiera batean egin zuten elkarlana, informazioa bilatzeko, Google Doc batean, eta gero, informazio hori guztiarekin, zertatu dute denbora lerro interaktiboan, ez?
hau Genially zerarekin dago eginda. Amaierako produkzioa edo gai horren amaierako produkzio moduan, ez? Baina joan gara pausuak ematen gai osoan, ez? Gero beste tresna bat erabili duguna izan da ThinkLink, antzekoa da, irudi interaktiboak egiteko. Garai batean emakumezkoen ugaltze aparatuak ikasten genituenean naturan, egin behar genuen marrazkia kuadernoan, gaur egun badago beste modu bat. Egiteko berdina egiten da, baina modu askoz erakargarriago batean, ez? Eta hemen bakoitzak idazten du parteen informazioa. Gero Padletak erabiltzen ditugu hormirudi kolaboratiboak dira, eta bai aurrezagutzak biltzeko, gai bat aztera goazenean, aurrezagutza guztiak biltzen ditugu hor, edo laburpen moduan ere erabiltzen dugu, ez? Nik partekatzen diet, nik sortzen dut Padleta, partekatzen diet, eta haiek badoaz ideiak botatzen. Gero hurrengo biak dira garapen fasean, erabiltzen ditugunak, eskemak egiteko eta burumapak egiteko. Hau lehenengoa sinpleagoa da. Oso erreza bai. Hemen aldezek esaten dian moduan. Ikasleekin hasiera baten egiteko. Bai, honekin hasi ginen. Honek testua eta irudiak honetan hori, testu eta irudiak erabiltzen dira osatzeko eskema. Eta gero haiek egiten dutena da blogera igo. Eta blogean dauzkate eskema guztiak. Hurrengoa bai, baina honek ematen ditu aukera gehiago. Honek uzten du aurkezpen irudi estatiko, bestea zen irudi estatiko batean, eta hau aurkezpen moduan ematen digu aukera eskema aurkezteko, ikusgarriagoa edo. Honetan ere bideoak zertatu aldira, eta momentu batean aberaztu aldugu eskema. Go Conquer. Eta azkenengo biak haiek ez dituzte erabiltzen, ekoizteko guk erabiltzen ditugu, bai Edpuzzle, bai Kahoot, suposatzen dut ezagunak direla, ebaluazio gisa erabiltzen ditugu, ez? Edpuzzleak ematen digu aukera bideo aberastuak egiteko, orduan aldez aurretik gai askotan egiten duguna da bideo baten bitartean azalpenak eman, eta gero bideo hori landu eta gero berriro ikusten dute, baina jartzen zaizkie galdera batzuk, eta ebaluaziorako erabiltzen dugu. Eta Kahoot lehiak edo halako birpasarako lehiak egiten ditugu horrekin. Eta hau da aurten ibili garena egiten 3. zikloan, natura eta gizarten, eta egia da hasi garela ja beste arlo batzuk kutsatzen, ez? Orain matematikan ere hasi gara halako gauza txikiak egiten, eta beraiek ere ikaslek ere tresnak barneatzen dituztenean, adibidez hizkuntzako aurkezpen bat egiteko esaten dut, egin aldute eskema Google-erekin edo bestearekin. Orduan, nik uste dut oso aberasgarria izaten ari dela haientzat. Eta beraien esperientziaren ondorioz ere, guri trukoak ere berehala irakasten hasiak dira. Ikasleak guri irakasten digute. Eskerrik asko, ez dakite zalantzak edo galderak